Emaiten ez du ematen bende erdia gainditzar dagoen gizona, eta zalantzarik gabe interesgarritzat emango luke dozien emakumek. Ilea galtzen ari da, asko bainoko izurbidetik, eta ez dauka izan zuen golputza, baina bizitasunez betea ageri da neska amerikarren aurrean. Aspaldikusi ez bezala bere burua ziur, kementsu eskoak mugitzeko eran, zangoak bata bestearen gaina zamalkatzeko tankeran. Briti zukitua oinetakoetan, handiegi duela nabari ez dadin lortzen ez duen jakan gainez egiten duen alkandoraren lepoan. Ongi baino hobeto beteko luke Toskanako etxean dagoen idazle ingeles baten papera. Benetan geroaz kezkatuta ote dagoen galdetzen dio bere buruari. Eta galdetuko balio? Txantxetan izan ezik ez lioke galdetuko eta ark bere txantxetan erantzungo lioke, alferrik beraz. Horain burua, doi bat aintzinaturik jarri da Amerikar gazteari entzuten. Hitz egitera animatuz, eta neskak esaten duenaren azken denboran barkamena eskatu behar delako susmoa dauka bati Ulises gustatzen baldin bazaio. Well, I'm sorry, I like it. Julia beldur da emozioak ezote dion istripu kardiobaskularren bat ekarriko. Gauza bera esan ohi du batzuetan Martinek, Musilen ezaugarririk gabeko gizona aipatuz. Agitzen liburu honak gaur egur irakurtzeinak direla esan ohi den horietakoak. Eta zilegi da Joizek edo Musilek aspertu egiten zaituztela aitortzea, idiota bezala nabarmendu gabe.